Kaixo, bideo honetan ikasiko dugu ebasten bigarren buruketa mota. Gogoratu esaten genuela, 3 buruketa mota edo 3 planteamendu desberdin egon daitezkela buruketetan. Aurreko bideoan ikasi genuen lehenengo planteamendua ebasten eta orain ikasiko dugu bigarren planteamendua ebasten. Orduan, ikusten duzuen bezala, hemen hori da adierazten duguna, buruketetan bigarren egoera ebasten ikasiko dugu. Aldagai jarraientzat. Hau garrantzitsua da kontuan izatea, Orduan, laginaren informazioa dugu eta populazioko parametro bat estimatu nahi dugu. Hau da, egingo dugun izango da populazioaren batazbestekoa gogoratu salamu, hau da, muren konfiantza tartea kalkulatu beharko dugu probabilitate baterako. Adibide bat, buruketan eskatu dezakete, populazioaren batazbestekoaren konfiantza tartea 185%. Kasu horretan, populazioaren batazbestekoaren konfiantza tartea eskatzen dutenean, egin behar duguna da laginaren batazbestekoaren tarte bereizgarria kalkulatu 185%. Zergaitik, ateratzen dugun tarte bereizgarri horren barruan, egongo da 185%ko probabilitatearekin populazioaren batazbestekoa. Horrela estimatzen da populazioaren batazbestekoa konfiantza tartearen bidez. Laginaren batazbestekoa ezagutzen dugunez, laginaren tarte bereizgarri bat kalkulatzen dugu eskatzen dozkuen probabilitate horretarako, eta orduan guk esan daikegu populazioaren batazbestekoa egongo dela tarte bereizgarri horren barruan 185%ko konfiantzagaz. Hau adibide bat besterik ez da. Probabilitate hau desberdin izan ziteke buruketaren arabera. Batzutan 185, beste batzutan 180, buruketak adierazten duena. Orduan bagoaz, adibide bat egitera. Orduan, irakurriko dugu adibidea. Aldagai bati buruz ezagutzen dugu bere desbiazio tipikoa phi8, baina ez bere batazbestekoa. Hori estimatzeko N60 tamainako lagina atera dugu, bere batazbestekoa 37. Estimatu mu 189ko konfiantza duen tarte batekin. Orduan ezagutzen dugu phi, ezagutzen dugu laginaren tamaina eta laginaren batazbestekoa. Beraz, laginaren batazbestekoaren banaketa atera daikegu. Banaketaren formula hau zan, Orduan egingo dugun izango da, ordezkatuko ditugu hemen dauden parametroak. Phi zati erro n izango litzateke 8 zati erro 60. Eta hemen mu ez dugu ezagutzen, baina beste datu zehatzago bat daukagu kasunetan laginaren batazbestekoa, beraz zuzenean laginaren batazbestekoa jarriko dugu hemen. 37, 8 zati erro 60. Orduan badugu banaketa. Orduan, zer da eskatzen duguena buruketak? Muren konfiantza tartea 189ko probabilitaterako. Hau da, esaten dozkuena edo galdetzen dozkuena da 189ko probabilitatearekin ze balioen artean egongo da mu, hori da galdera. Orduan, horri erantzuteko egin behar duguna da laginaren batazbestekoaren tarte bereizgarria kalkulatu 189rako. Orduan, hemen daukat laginaren batazbestekoaren banaketa, ikusten duzue gauz kanpana. Eta bere erdian, hor batazbestekoa 37. Orduan, nik egin behar dudana da kalkulatu tarte bereizgarri bat, gutxi gora bera hortik, 0,89ko probabilitatea uzten duena barruan. Orduan, 0,89 geratzen baldin bada barruan, kanpoan geratuko da 0,01. Eta zati honetan izango dugu 0,005. Orduan, nik kalkulatu behar dudana da lehenengo eta behin goiko muturra. Hau da, x barratzoa alfa erdi deitzen genion oneri. Orduan, horretarako gogoratu egin behar genuen alzala goiko muturraren baliokidea aurkitu 0 bat motako banaketa normalean. Orduan, aurkitu behar dugu 0 bat motako banaketa normalean, ze baliok uzten duen bere eskerraldean 0,995ko probabilitatea. Zenik, zati honetan dagoen probabilitatea baldin badakit 0,005koa dela, beste aldean, eskerralde guztian dagoen probabilitatea izan beharko du batken 0,005, hau da, 0,995. Tauletan begiratzen badozue ia ze balio uzten duen probabilitate hau bere eskerraldean ikusiko dozue, zeta alfa erdi izan behar duela 2,575. Orduan, zer da egiten duguna orain? Tipifikazioaren formula erabiliko dugu, jakiteko zein dan gure banaketan,
zeta honen baliokidea. Orduan gogoratu tipifikazioaren formula zala zeta berdin x ken mu zati desbiazioa. Bueno, honeri txapela jarriko diogu laginaren bataz bestekoan gaudelako. Eta orduan, ordezkatuko ditugu balioak. Bueno, orduan, x dagoen lekuan jarriko dugu x txapelarekin alfa erdi, mu kasu honetan izango litzateke 37, ken 37, eta desbiazioa kasu honetan izango litzateke 8 zati erro 60. Bueno, hemendik askatzen badugu x-a, bai, badakizu ez lan egiten den hau guztia pasatzen da biderkatzen hona gora, eta ondoren minus 37 pasatuko litzateke batzen beste aldera, positiboan. Orduan, kasu honetan, goiko mutur hori emango du 39,60. Bai? Horrek esan gure dau, gure tartean, goiko muturrak 39,60 balio duela. Zelan aterako dugu beko muturra? Beko muturra kalkulatzeko, lehenengo eta behin kalkulatuko dugu ze distantzia dagoen erditik goiko muturrera. Ze erditik beko muturrera dagoen distantzia bardina izango da. Orduan, zelan kalkulatuko dugu? 39,66, hau da, puntu hau balio duena, ken 37. Beraz, 39,66 ken 37, horrek ematen du 2,66. Bai? Eta gogoratu, tarte honeri edo alde honeri erditik muturretara dagoen aldeari deitzen geniola errore onargarri maksimoa. Hau izango da gure errorea. Orduan, beko muturra kalkulatzeko egingo dudan izango da 37 ken 2,66. Eta honek ematen du 34,34. Hemen, 34,34. Bai? Orduan, esan daikegu, populazioaren batazbestekoa tarte honen barruan egongo dala, 89ko konfiantzarekin. Hau, esaldi hau jartzea oso garrantzitsua da. Adierazi behar dugu ondo zer kalkulatzen ari garen eta hau da buruketaren erantzuna. Apuntetxo bat. Zeta honetara arte guztiok ailegatu behar gara. Guztiok ulertu behar dugu zer egiten ari garen eta jakin behar dugu zein dan gure tarte bereizgarriaren goiko muturraren baliokidea 0 bat motako normal tipifikatuen. Hau da, zetaren balio atera behar dugu. Baina zetaren balio aterata daukagunean bi bide daude buruketa hau erantzuteko. Hau da, tarte hau aurkitzeko. Edo jarraitzen dugu modu logiko hau, eta horrela askatzen dugu edo bestela, zuzenean formula bat aplikatu daikegu. Formula hori izango litzateke hurrengoa. Beste kolore batekin egingo dut, berdearekin. Laginaren bataz bestekoa, ken, zeta, alfa erdi, bider, fi zati erro-n. Koma, laginaren bataz bestekoa, gehi, zeta, alfa erdi, bider, fi zati erro-n. Formula hau zuzenean aplikatzen badozue, hau da, zetaren balioa aurkituta deko zuenean, formula honetara saltoa egin daikezue, aplikatu eta zuzenean tarte hau aurkituko zenukete. Claro, printzipioz azkarragoa da memoriaz ikasten badugu hau. Bestea daukana da logikoa dela. Orduan ez da esertxo ere memoriaz ikasi behar. Bakoitzak erabaki dezala ze bide jarraitu nahi dauen. Baina hemen argi izan behar dugu gauza bat. Hemen, begira, errorea kalkulatzeko, hemen daukagu errorea. Zer da egin duguna? Goiko muturra, ken bataz bestekoa, ez da? Errorea kalkulatzeko egiten dugu goiko muturra, ken bataz bestekoa. Orduan, imaginatu nik hemen goiko mutur honeri kentzen badiot bataz bestekoa. Zerekin geratzen az? Honegaz, ez da? Hau izango litzateke errorea. Hau da, hemendik ateratzen dugu errorearen formula. Errorearen formula izango litzateke zeta alfa erdi, bider fi zati erro-n. Jarraituko dugu, hurrengo diapositiba batean beste buruketa mota bat egingo dugu. Hemen dugu buruketa, begira, populazioaren desbiazioa 5,3 dala dakigu. Zein izan behar du laginaren tamaina, hau da, zein izan behar du n, ez da? Errorea 0,5 baino txikiagoa eta konfiantza maila 185koa izanik. Errorea 0,5 baino txikiagoa izateko, nik uste falta dela hor, jarriko dut,
izateko konfiantza maila 95%koa izanik. Bueno, orduan, errorearen formula ezagutzen dugu. Aurreko diapositiban ikusi dugu zein dan. Eta hemen eskatzen dozkuena da kalkulatzea n, jakinik errorea 0,5 baino txikiagoa dela. Beraz, errorea izan behar du 0,5 baino txikiagoa. Eta aldi berean ere errorea da z alfa erdi bider fi zati erro n. Beraz, hemendik atera daikedan ondorioa da z alfa erdi bider fi zati erro n izan behar duela 0,5 baino txikiagoa. Orduan, orain egingo dudan izango da parametro hauek ordezkatuko ditut. Fi badakigu zenbaten. 5,3, bai, esaten du hemen, populazioaren desbiazioa 5,3 dela dakigu. Orduan, fi 5,3. RON ez dakigu zein dan, eta, bueno, eske n da ebatzi behar duguna, n-eren balio atera behar dugu, beraz normala, n izatea ez ezaguna. Vale, eta gero, zenbat izango da z alfa erdi? Bueno, basaten dauzkue, konfiantza maila 95%koa dela. Orduan, 95%ko konfiantza mailan guk jadanik badakigu z hori izan behar duela 1,96. Ez bazarete gogoratzen zelan kalkulatzen zan hau, begiratu aurreko bideoak. Vale, orduan, hemendik egin behar dugun guztia da n batzi. Hau erraza da. Zer da egin behar dugun lehenengo gauza? Bueno, RON hori biderkatzen pasatuko dugu ona gorantza. Eta 0,5 hau zatitzen beste aldera. Beraz, 1,96 bider 5,3 zati 0,5 txikiago, mantentzen dugu txikiago ikurra, RON. Orain, erro hori kentzeko egin behar dudana da bi aldeetan berbi egin. Beraz, 1,96 bider 5,3 zati 0,5. Berbi, txikiago, n. Bueno, kalkulagailuarekin kalkulatzen dozue guztia eta ematen du 432. Orduan, 432 txikiago, n. Zer esan gure da honek? Bueno, galdera zein izan behar du laginaren tamaina. Bueno, laginaren tamaina izan behar du gutxienez 432 individukoa.